37ko ekainean Bilbo erori zen. Porrot seguru horren aurrean hiribilduko zubiak lehertzea erabaki zuten. Zergaitik egin zuten hori? Zenbat denbora behar izan zuten berrera ikitzeko? Zer gertatu zen gero? Az gaitezen hasieratik. Ekainaren 18 eta 19 artean zubi guztiak suntsitu zituzten. Bilboko Defentsa Junta, Jesus Maria de Leizaola buru zela, erabaki hori hartu zuen. Azkenean tropa frankistak sartuko zirelako hirian eta modu horretan tropa frankisten sarrera oztopatzeko. Frankoren tropak Bilbora sartu baino egun batzuk lehenago, Eusko Jaurlaritzak hiritik ihes egin zuen. Jesus Mari Leizaola Bilbon geratu zen Defentsa Batzordeko agintari nagusi gisa. Leizaolak berak erabaki zuen Bilbo modu zibilizatuan errenditzea. Hala ere, zubiak suntsitzeko agindua eman zuen. Zergaitik egin zuen hori? Jendeak bazekien ejerzito frankista helduko zela, momentu horretan defentsa zinturoia apurtu zuten, eta beraz jendeak igual ezekien zubiak estanda egingo zutela, baina bazekiten hiritik joan behar zirela, eta zubiak estanda egiteko arrazoi nagusia izango zen jendeari denbora gehiago ematea hiria ebakuatzeko eta joan ahal izateko. Bilboko zubi guztiak suntsitu zituzten eta gainera bebai Bizkaia zubia. Bilbokoak, La Mercedeko zubia, San Anton, Deusto, Begoña, Burdinezko zubia eta San Franciscoko zubia. Zubiak dinamitarekin apurtu zituzten, suntsitu zituzten, ziurtatzeko guzti suntsitu zituztela eta horrela frankistek ez erabiltzeko berriro. Bilbo erori ondorengo hilabeteak gogorrak izan ziren. Zubirik gabe, bi ertzen arteko lotura beharrezkoa izaten jarraitzen zuen merkataritza jarduerari eusteko. Konponbide batzuk improvisatu zituzten, zubi berriak eraikitzen zituzten bitartean. Zubi berriak eta izen berriak. Zubiak apurtu zituztenean, erabili ziten improvisatutako konponbide batzuk, hala nola barkazak erabiltzen ziren, urezko zubiak improvisatu zituzten, baina edozein kasutan benetazko ondorio garrantzitsua eta larria izango zen diktadura frankistaren heltzea. Bakarrik ez zuten aldatu izen bat, San Antoneko zubia, kasu honetan izen katoliko bat zelako eta hori utzi zuten, baina beste izen guztiak erabili zituzten propaganda frankista egiteko. Modu honetan, zubi hauek bihurtzen zituzten memoria lekuetan eta diktadura frankistaren aldeko izenak logikoki ipini zizkioten. Hala nola, Ortiz de Zárate, Sanjurjo, ala Generalísimo Franco bezalako izenak. Generalísimo Franco izena ipini zioten Deustuko zubiari garrantzitsuenetarikoa izan zeneak.